Bueno, gaurko hitzaldian saiatu naiz ideia batzu transmititzen komunikazio espazioaren inguruan eta nola komunikazio espazioa naziogintza eta herrigintzarako garrantzitsua den. Ez dut uste nazioa komunikazio espazio hutsa denik eta Euskal Herriaren existentziak berak gustut hori erakusten duela, baina bai ordea komunikazio espazio propio bat edukitzea oso lagungarria dela nazioaren birsorkuntzarako, bizi berrizerako eta iraupenerako. Zentzu horretan begiratzen diot gaur egun Euskal Herrian dagoen egoerari eta ikusten dut hiru komunikazio espazio ezberdin agertzen direla, bata nazionala deitu genezakena, bestea autonomiko erregionala eta hirugarren bat estatala edo estatalak direna. Hiru horietan estatala da nagusi, zalantza handirik gabe, eta saiatu naiz hori datuen bitartez erakusten, eta pentsatzen dut, eta hala esan dut baita, komunikazio espazio nazional propioa eraikitzeko bidean oso gutxi egin izan dela Euskal Herrian azkenengo 50 urtean, egin dena gehien bat herri ekimenetik egindakoa da, baina instituzioen aldetik ez da egon planteamendu estrategiko bat, komunikazio espazio propio bat eraikitzeko, eta horrek dakartzan neurri guztiak hartzeko. Eta neurriak esaten duanean, batetik arauketaren bidetik datozenak, goazen arautzera nola funtzionatu behar duten komunikabideek Euskal Herrian, eta bestetik sistema propio publiko zein pribatuak eraikitzeko, komunikabideen sistema propio pribatu eta publikoak, bide horretan ere oso gutxi eginda eta dezente gehiago egin daitekeela azpimarratu dut.